Ekimen honek izena du Maiatza Borrokan, eta Tolosaldea Sahararekin elkarteak aurrera ematen duen ekintzak die. Atzo montatu genuen jaima pixkat gure kultura ezagutzeko. Aurten 55 urte bete dira gure herrialdearen fronte polisario sortu zanetik. Hain zuzen ere sortu zen 1973. Eta hemendik egongo da hemen bizigean gaztek pixkat gure egoera kontatzen. Prestatu ditu baita folleto batzuk bai euskaraz eta bai erderaz, gure kultura eta gure herrialdean ohiturak eta kanporatzeko edo. Eta atzen, kulturetxen argazki erakusketa bat dago gure herrialdeai buruz eta bertara etortzen dian umei buruz baita. Maiatzak 16-en, urrengo asten, ingo da kulturetxen, okerrez baldin banago, Saharabiar idazle baten, liburu baten aurkezpen bat. Eta bukatzeko ekimenakin, Maiatzak 20 bueltaka ekimena, iaz jarri zan martxan Berazubiko kanpon, eta izena du bueltaka, eta da euro bat batzezu eta buelta bat ematezu, eta biltzen dan diru guztia izango da elkarteai laguntzeko, bertara etortzen dian umek eta pixkat dirua izateko, ze ume asko etortzen dira familitara ez, baina ume asko daude aterpe baten bezala, aterpetxe baten bezala, eta behaiei laguntzeko eta dirua biltzen da, behaiei janaria emateko, erosteko, arropak eta holaxe. Aldarrikatzea deuna da gure herrialdean independentzia eskubidea eta aukera, eta ez eskubidea eta aukera baizik eta autodeterminazioa hau da guk erabakitzeko eskubidea izatea. Izan ere gure herrialdea duela 55 urte kolonia bat izan zen, Espainian kolonia bat, eta 1975-en, okerrez baldin banago, Marokoko estatua saldu zion, eta harrezkeroztik Marokoren menpe gaude, eta menpe hitzarekin esan nahi dut beraien kontrolpen, beraien legenpen, eta gure janzkera, gure herrialden erabiltzen debekatuta gaude, gure hizkuntza erabiltzera debekatuta gaude, eta baita 2011en intzan sarraski bat edo, Gdeimizikeko presok kasu oso latza izan zan gutzako, ze gure herrialdean autodeterminazio eskubidea aldarrikatzen zuen hainbat eta hainbat herritar bai emakumek eta bai gizonezkok atxilotuk izan zian, eta bidegabe salatu zituzten, eta pixka eta egia aldarrikatzen behien egoera eta gure egoera. Esan barra duke baita, gure herrialdea banatzeala bizatitan bezala, alde batetik errefuxiatun kanpamentutan bizigeanak edo bizidianak, eta bestaldetik zona okupatuetan bizidianak. Errefuxiatun kanpamentutan bizidianak dira Argelian bizidianak, hau da, Basamortun, olako jaimetan bizidianak. Eta zona okupatuetan bizidianak die berriz Marokoren menpen bizidianak.